aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu alizateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko guzti aldun beti erekoa, zuk eman diozu zure herriari, Paduako San Antonio, benetako predikatzailea eta bitartekari boteretsua. Iguzu, kristau bizitzaren printzipioak jarrai ditzagula, eta zu izan zaitzagula beti gure babesle egoera zail guztietan. Jesukristo gure jaunaren bitartez, zure egin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Errege lehenengo liburutik. Egun haietan joan zen Elias menditik, eta Eliseo Xafaten semea aurkitu zuen goldean. 12 hiri pare zituen aurrean, berak 12. zeramala. Ondotik igarotzean, Eliasek bere soingainekoa bota zion gainera. Eliseo orduan, hiria gutzirik, Eliasen atzetik joan zen leisterka, eta esan zion, utzi dazu arren, aitari eta amari agur esaten, eta jarrituko dizut gero. Eliasek esan zion, zoaz, baina itzuli, badakizu zer egin dizudan. Joan zen Eliseo, hiripare hartu, eta oparitzat hil zuen. Buztarriaz, sua egin, haragi arre, eta jaten eman zion jendeari. Gero jeiki eta Eliasi jarraitu zion, haren zerbitzura jarriz. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan, ark nauetzan, atxedenezko urbizitara, ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan, ark nauetzan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, entzun dezue aintzinakoei agindu zitzaiena. Ez egin gezurrezko zinik, eta bete jaunari egindako zinak. Nik ordea, onela diozuet, ez egin inolako zinik, ez zeruangatik, jainkoaren tronua data, ez lurrarengatik, haren oinaulkia da eta, ez da Jerusalengatik ere, errege handiaren hiria da eta, ez egin zinik zure buruarengatik ere, ez daukezu eta zure ile bakar bat ere, zuri edo beltz bihurtzea. Zuek esan ezazue, bai, bai denean, eta ez, ez denean, gainerakoa gaiztoaren gandik dator. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Evangelioan Jesusek egiaren garrantzia aipatu digu. Egia esatearena. Ez du esan nahi gauza guztiak kontatu behar ditugunik, baino bai egiazkoak izan. Hitzezko pertsonak izan. Eta egia esateakin baita ere konfiantza eta seguridadea sortzen dira. Etxeetan, gizartean, mundu osoan. Hizera gaurkoan, evangelioan
Jesusek gogorazten diguna, garai hartan, bazegoen eta gaur ere kultura askotan eta ekialdekotan zine egiteko ohitura. Bai, hau jangoikoarengatik esaten zut edo hau nere biziarengatik edo hau zeruangatik eta Jesusek esaten die bere ikaslei, bere jarraitzaileei, hau da, guri ere bai. Zuek egia esan zazue, jendea jakintzala, egia esatete zuela, zeratela, gezurretan ibiltzen, zeratela, besteak engainatzen ibiltzeko borondatea eukitzen duten oitakoa. Eta gorkoan, Elizak ospatzen du San Antonio Paduakoa. Hain zuzen ere, oso santu ezaguna, kainaren amairuan. Eta, kuriosoa da, bere izena zan Fernando, eta jaio zen Lisboan, baina alare Paduako Antonio deitzen diogu. Antonio, gero fraile sartu zelarik, bera Frantzisko tarra izan duzan, eta hasiera hartakoa. Pertsonalki ezagutu zuen, Francesco Asiskoa, berak tratu duki zuen, berarekin pertsonalki. Horregatik, hasiera hartakoa dugu Antonio. Eta, nahiz da Lisboan jaio, gero Paduan, Italiko Padovan, han azkenek urteak han eman zituen eta han hilin zan. Horregatik, hola konsideratzen dugu, Paduako Antonio, baina Portugalen esate baterako Lisboakoa esaten diote, San Antonio de Lisboa, entzuzen ere, han jaioa zelako. Eta, kasu berezia dugu, oso gazterik hil zen, 36 urte zituela, eta seituan kanonizatua izan du zan. Gauza kurioso da, garai hartan ez zegoen telebiziorik, ez zegoen irratirik, ez zegoen internetik, ez da youtuberik, ez da olakorik, baino bere fama oso zabaldua izan duzan, ahoz, aho. Eta aita santuak ere pertsonalki ezagutzeko aukera izan zuen, eta hil eta urtebete baino lehen kanonizatua izan duzen San Antonio. Horrek ulertzen ematen digu zen olako pertsona izan duzen. Bere frantziskotar izate horren hasieran bazuen Jesusen berri ona denei eta bere zikitoki komplikatuenetara eramateko irrika bere harrako barne su bat bazeukan eta berarentzako frantziskotarra izateko gauzarik erabaki horrena izan duzan San Francisco bilatu zituela 5 senide Marruekosera bertan Jesusen berri ona ezagutzere emateko, batez ere musulmanak zeuden, eta Frantziskok ez zuen garai hartako mentalidade hura. San Frantzisko Asiskoak pakearen karisma eduki zuen, gizon paketsua izan duzan, ez zuen gerrarik nahi, eta garai hartan normalena zen konkistatzera joatea. Baina Frantziskok ez zuen armak eskutan hartuta ezer konkistatzera joan nahi, baizik eta bihozak konkistatzera humiltasunaren bidez, maitasunaren bidez, pobreziaren bidez. Eta modu hortan bilatu zituen 5 frantziskotar Marruekosera. Baina 5ei lepoa moztu zieten. Eta hori jakiteak bultzatu zuen San Antonio frantziskotar bilakatzera. Eta bera ere joan zen beste batekin, bi joan ziren, kastiliano batekin, eta Marruekosera baino gaixotu egin zen. Eta halako gaitz afrikar bat edo, harrapatu eta berriz ere bueltatzeko asmo hartu zuten eta han itsas ekaitz izugarri batek ondoratu arazi egin zituen eta Sizilian gelditu ziren. Eta gero handik pixkeka aiatu zen Asiseraino eta ezagutu zuen San Francisco eta ja Italian gelditu zen ez erabat, gero bialdu zuten baita ere Frantziko hegoaldean Languedoc zonalde hortan egondu ziren Kataroak. Halako heregia oso gogor bat, oso fuerte indarrandiuk izan zuena, batez ere zonalde hartan, Albi eta zonalde guzti hartan izu horrezko indarra. Eta San Antonio joan zen bertara predikatzera. Oso garai zailak tokatu izan zitzaizkion, eta zenbait okitan ez zioten batere kasurik egiten, baina bera saiatu izan beti humiltasunez, beti Jesusen berri ona eramateko borondate horrekin. Gaur egun ere San Antonio oso santu ezaguna dugu, normalean berari eskatzen baizaio, gauza galduak eta aurkitzeko. Eta propinatxo bat, eta toki
Pilo baten egoten dira holako zeak eta beti diru hori erabiltzen da gero pobreai ogia edo janariak eta emateko. Berak ere pobrekiko izugarrizko borondatea agertu baizun. Eta ohartzen gera, santu gehienengan errealitate hori agertzen dela. Gehien sufritzen dutenak, pobreak, Jesusen berri ona ezagutzen ez dutenei, ezagutzen ematea, holako gauz batzuk agertzen dira maitasuna, humildasuna, barkatzeko borondatea, hoiek denak. Eta azkenik, baita ere, gaixotu zen, eta oso gazterik hil zen. Hil zen bere fraileak, beste fraile batzuk inguruan zituela, ama Virginiari kantu bat egin zioten, bere favoritoa, eta horrexen lasai-lasai hil zen. Eta lehen aipatu dudan bezala, hil eta oso denbora laburrera, eta urte bete baino lehen, ja kanonizatua zegoen. Gaur egun, Padoan, izugarrizko santuarioa dago, San Antoniorena, jende askok bisitatzen duena Padoa, Veneziatik gertu dagoen, Italiko herri bat da, oso polita, gauza medievalak eta ikusteko aukera, eta bertan santuari hori dago. Gaurkoan eskatzen diogu, San Antoniori lagundu dezaigula, guri ere fede sakon bat eukitzen, sekulan, Jesusek eman digun altxorre derrau ez galtzen. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eta eskatuko dugu bereziki sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Senideok egin dezagun otoitz, guztiok batean eliza osoren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Begira jauna, guk zuri egiten dizugun sarbitzua, eta eskaintza hau zuretzako atsegina izan dadila, eta guri zure maitasuna eman dezaigula Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerra jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen on nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztedun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da, zure hitza beronen bidez egin dituzu, diren guztiak, bera bialdu diguzu, salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Virgilagandik jaioa. Berak, zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospeta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, osanna, osanna, osanna zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osanna, osanna, osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri.
Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz, gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau degu hau berri. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputzo dolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok, betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez, guten taldia eraman, baina atera gaitzazu gaitzatik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo, gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregitza, zurea kospeta indarra, orain eta beti Jesukristo gure jauna. Zuk esanada apostoluei bakea uzten dizuet, nere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa denbezela, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, una munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak jauna, ni ez naiz inor, zuen ere txean sartzeko, baino esan zazuit bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiz. Errukizko aita, zure espirituaren indar sendatzaileak
Sakramentu honen bidez, gure gaiztakeri guztietatik senda gaitzala, eta beti ongiaren bidetik gidatu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela, jainko guztialduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozpozik. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozpozik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.